Hau zen gure planeta, orain dela 20 urte. Ozeanoak bizitzaz eta kolorez beterik zeuden. Itsasoa, bertan bizi ziren espezie desberdinetzako toki baketsu eta garbia zen. Itxaron, benetan uste zenuten ohiko bideo polita izango zela. Ba ez, erratuta zaudete. Berriz hasiko gara, baina oraingoan, gaur eguneko ozeanoi buruz hitz egingo dugu. Hawaii eta Kalifornia artean soilik, 79.000 tona plastiko daude uretan. Oso arriskutsua da, ondorio itzulezinak agertzen hasi baitira. 1000 dortoka inguru hiltzen dira urtero kutsaduraren ondorioz. Gainera, arrain mikroplastikoak jaten dituzte eta horrez gain, guk geuk arrain horiek jaten ditugu. Gure osasuna eta ozeanetako iraunkortasuna jokoan daude.